Dakizuenez, ekainaren hasieran, 9 eta 10ean, finalerdi batzuk jokatu ziren, Frantziar estatuko errugbi top 14 deituriko errugbi finalerdiak jokatu ziren Donostian, eta hoiei zerbitzu on bat emateko garraio publikoaren ikuspegitik Euskotrenek iragarri zuen, eta gure ustez kriterio onarekin, errefortzu batzuk egingo zituela bere zerbitzuetan, eta bere maiztasunak indartuko zituela, ezta? Eta bereziki, hobetu zituen maiztasunak Hendaiatik Donostiarako linea horretan, EIB linean, eta baitare, Donostiatik Mendebaldera ere hobetu zituen maiztasunak Zumaiatik Donostiara joateko. Zer nolako hobekuntzak ezarri zituen? Hendaia eta Donosti arteko lineari dagokionez, oraintxe bertan badaude 15 minutuko frekuentziak Irun eta Donosti artean, eta gero Hendaiatik eta Hendaiara joateko ordu erdikoak. Eta asteburu horretan, errugbiaren finalerdietako asteburuan, egon ziren 10 minutuko maiztasunak. Askoz ere lehiakorragoak, askoz ere egokiagoak. Eta bestalde, Zumaia eta Donosti arteko hobekuntzei dagokienez, egin zutena izan zen, naiz eta asteburua izan, ezarri zuten astean zehar ematen den maiztasun hobea. Maiztasun hori da 30 minutukoa. Asteburuetan, Zumaia eta Donosti artean, neguko ordutegian gutxienez, eta hori da ordutegi luzeena, edo urtean zehar gehien eskaintzen dena, ordu beteko maiztasuna izaten da. Beraz, errugbiko final horietan, erdira jaitsi zen maiztasuna, eta beraz, askoz ere lehiakorragoak izan ziren. Eta beraz, horrek gure ustez, erakusten du oso argi erakutsi ere, aldaketa teknikorik egin gabe, besterik gabe aldaketa funtzional batzuk egon ziren, edo operazionalak, esate baterako trenen arteko gurutzaketak Hendaia eta Donosti artean, ohiko geltokietan egin ordez beste puntu batzuetara eraman zituzten, baina horrez gain, ez ziren inolako obrak egin azpiegituretan, eta horrek erakusten du, gaur-gaurkoz, bihartik aurrera nahi izango balu Euskotrenek eskaini zitzakeela maiztasun hobe hoiek. Bai, Hendaia eta Donosti artean, eta baita Zumaia eta Donosti artean ere. Eta, hain zuzen ere, horretarako ekartzen dugu legez besteko proposamen hau legebiltzarrera, eskatzeko maiztasun hobe hoiek Euskotrenek dagoeneko eskaini ditzala, zeren asteburu horretan argi erakutsi zen oztopoak ez direla teknikoak, ez direla infrastrukturarekin, azpiegiturarekin lotutakoak. Aldaketa funtzional edo operazional batzuk eginez, askoz eskaintza lehiakorragoa eman zitekeen bi gune hoietan. Eta horretarako egin duguna izan da, 3 puntuko legezbesteko proposamen bat ekarri gaur hona. Lehenengo puntuan, aipatzen ditugu, bi hobekuntza gure ustez egin beharko liratekeenak Hendaia eta Donosti arteko tarte horretan, linea horretan, EIB linean, beste bigarren puntu bat, beste bi hobekuntzarekin Zumaia eta Donosti arteko tarteari buruzkoa, eta azkenik 3. puntu bat zeinetan eskatzen dugun aldaketa hoiek gauzatuak izan daitezen kontratazio beharrezkoak diren kontratazio berriak egin ditzala Euskotrenek. Gainera esan behar da, batez ere Donosti aldea eta Bidaso aldea eremu hoiei dagokienez, gaur-gaurkoz Renfek arazo handiak dauzkala, abiadura handiko trenarekin lotutako obreengatik 2017tik gutxienez murrizketa potenteak daude, garrantzitsuak daude, arazoak daude ia aste guztietan, eta beraz, uste dugu, bezero edo erabiltzaile horiek ezin ditugula bideratu auto pribatuak erabiltzera. Uste dugu hor Euskotrenek behar duela indartu bere eskaintza, eta gaur ona ekartzen dugun proposamenarekin hori egingarria litzateke. Aipatu behar da baita ere, arazo puntual bat dagoela oraintxe bertan beste aldera, Zumaia eta Donosti artean, Meagaz tunelean, Uztailean, arazo bat egon zen tunelean, eta baino hori konpontzen ari da, badirudi martxorako konponduta egongo dela, eta hori konponduta hurrengo egunean, gaur ona ekarri dugun legezbesteko proposamenaren
hobekuntzak aplikagarriak lirateke. Zer proposatzen dugu lehen puntuan Hendaia eta Donosti arteko lineari dagokionez? Eskatzen duguna da, errugbiko finalerdietako partidak izan zirenean, jarri ziren maiztasun berdinak esartzea, alegia 10 minutukoak. Salbuespen batekin, eta da igandea. Igandean uste dugu erabiltzaile gutxiago egon daitezkela, eta beraz hor jarraitu dezakela Euskotrenek funtzionatzen gaur arte bezala. Beraz, ikusten dezuenez, saiatu gara baita ere gure proposamena egingarria izan dadila, da pixkate, oinak lurrean jarrita egin dugu. Baina, uste dugu, astelehenetik larun batera, 10 minutuko maiztasun hori erraz asko eskaini litekela eta eskaini beharko litzatekela. Horrekin batera, Hendaia eta Donosti arteko lineari buruz, baita ere proposatzen dugu, bigarren eskari bezala, da geltoki guztiak erabili daitezela zerbitzu guztietan. Ze oraintxe bertan, ez dakigu oso ondo zergatik, baina gaintxurizketan ez dira gelditzen Hendaia, Donosti eta Lasarte Irun, Donosti eta Lasarte lotzen dituen trenek. Trenak ez dira gelditzen gaintxurizketan, eta uste dugu, lezoko zonalde horri zerbitzu ematen dion geraleku bat dela, eta beraz, eskatzen duguna da, maiztasunak 10 minutukoak izateaz gain, astelehenetik larun batera, bitartean, baitare, zerbitzu guztiak gelditu daitezela geraleku guztietan, gaintxurizketakoa barne. Hori litzateke gure legez besteko proposamenaren lehen puntuan eskatzen duguna. Bigarren puntuan, hitz egiten dugu Zumaia eta Donosti arteko zerbitzuari buruz. Eta bertan, eskatzen duguna da, errugbiko partiden asteburu hartan bezala, maiztasun hori, 30 minutukoa, ezar dadila, ez bakarrik astean zehar, baizik eta aste osoan eta urte osoan. Uste dugu, gaur egun, bertan asteburuetan dagoen ordubeteko maiztasuna oso eskasa dela, ia lotxatzeko modukoa, eta ez dugu uste, gainean daukagun aldaketa klimatikoaren testu inguru batean, garraio jasangarri bat eskaini behar duen administrazio publiko batek uste dugu ezin duela jarraitu eskaintzen ordubeteko maiztasun batzuk, ezta? Badira larun bat asko, eguraldi ona egiten duenean batez ere, jendea kanpoan geratzen dela, eta bereziki, adinduak edo mugitzeko arazoak dituzten persona askok erabakitzen dutela urrengo trenari itxarotea, ezta, beteta doalako. Horrek ekartzen du ordu bete itxaron behar izatea. Ikusi ditugu titular batzuk ere, esanez, jendeak kejatzen dela, iristen dela lanera edo berandu, edo 50 minutu lehenago, ezta? Uste dugu, hor, ordu erdiko, eta uste dugu ez dala asko eskatzea, ordu erdiko maiztasun bat bermatzea aste osoan eta urte osoan, gainera erakutsi da teknikoki ez dagoela inolako arazorik, uste dugu Euskotrenek behingoz hori eskaini beharko lukela. Hori eskatzen duguna, Zumaia eta Donosti tarteari dagokionez lehen puntuan. Eta bigarren puntuan, eskatzen duguna da linea horretan, Gipuzkoako kostaldeko linea horretan aldaketa operazional bat. Linea, oraintxe bertan, Donosti eta Zumaia artekoa da, baina uste dugu ez legokeela inolako arazo teknikorik linea hori luzatzeko Debaraino. Ez dago oraintxe bertan inolako arazo teknikorik, ez dira inbertsiorik egin behar azpiegituretan hori posible izateko, aldaketa funtzionala edo operazionala izango litzateke, eta horrekin lortuko litzateke zerbitzu ematea bi geltoki gehiagori. Arroabekoari, zestoan dagoena, bertan baude auzo kide batzuk eta baitare industrialde bat, eta bestetik noski Debari berari zerbitzu emango lioke, eta Deban 5.500 biztanle dauzkan herri bat. Alegia, nahiko esanguratsua izango litzateke eskaintza horrek ekarriko lukeena. Claro, esaten duguna, trenare pasatzen da Debatik, baina eskatzen duguna da, trena izan ordez Zumaia Donostia izatea Deba Donostia, ze hor lehen eskatu ditugun ordu erdiko maiztasunak Debaraino eramango lirateke. Eta beraz, eskualde hartan
hainbat keja datoz trenen funtzionamenduaren aldetik, gutxienez, tarte horrek izango luke ordu erdiko maiztasun hobe bat, askoz hobe bat. Zergatik ez dugu sartu Elgoibarretik Debara doan tartea. Ze esan behar da, Bilbo eta Donosti lotzen duen linea horretan, badago tarte bat, Elgoibar eta Deba eta Zumaia artean, tarte horretan bakarrik daude maiztasunak ordu betekoak. Hor iragarrita dagoelako obra bat, Altzolako kortakoa, EH Bildutik ondo ikusten duguna, alegia batzuetan obrak egin behar dira, halako maiztasun aldaketak ere egingarriak izan daitezen, da uste dugu obra horrekin ikusi ziren aurrera pauso batzuk pasaden urtean, eta horrez gara sartu nahi izan, hain zuzen ere lehen esan dudan bezala, egin nahi genuelako legezbesteko proposamen bat egingarria bihartik aurrera. Eta horregatik uste dugu Altzolako korta bukatzen denean, bai, ordu erdiko maiztasuna Debabarrena osoan bermatu beharko litzatekela, baina gure proposamenean eskatzen duguna izan da besterik gabe, eta ez da gutxi, Zumaia Donostia linea luzatzea Debaraino. Eta azken puntuan, hirugarren puntuan eskatzen duguna da, maiztasun hobeak ematen badira, zerbitzu gehiago egongo direnez, beharrezkoak diren kontratazioak egin ditzala Euskotrenek. Ez dugu zehaztu zenbat, baina pixkate beti esaten deguna. Garraio publiko hon bat izateko prezioa erakargarria izan behar da, maiztasunak erakargarriak izan behar dira, baita ere noski ibilgailuen egoera ona izan behar da, baina gero langileek ere baldintza duinak behar dituzte, eta horretarako eskatzen dugu azken puntuan egin daitezela beharrezkoak diren kontratazioak. Esan bezala, proposame bat da gure ustez eraikitzailea, erabat egingarria, bihartik aurrera egin litekeena, aipatutako Meagaseko tunelaren arazo puntualak enduta, eta berez, ez genuke ulertuko beste legebiltzar taldeek ezezkoa ematea. Are gutxiago ikusita zer nolako ezinegona dagoen Debabarrenean. Debabarrenean dakizuenez, plataforma bat osatu zen 2022ko amaieran, bertan Euskotren 30 minuturo izeneko plataforma sortu zen, eta uste dugu ja izen horrek oso argi erakusten duela plataforma horrek zer eskatzen zuen. Bildu dituzte uda baino lehen 5.700 sinadura, ez dira gutxi, eta salatu nahi genuen 5.700 sinadura horiek eta haien aldarrikapenak Jaurlaritzari bidali dizkiotela, eta Jaurlaritzaren erantzuna izan da eskerrik asko, Euskotreni bidaliko diogu zuen aldarrikapena. Uste dugu pixkat, txantxa horrek ez daukala graziaz, Euskotren badakigu Jaurlaritzaren soziedade publiko bat dela, eta beraz, hor eskapismo ariketa horren aurrean, espero dugu, akaso gaur ez egotea eskapismo alako ariketarik hemen legebiltzarrean, eta beste taldeek proposamen honen alde egitea esan dugunagatik egingarria delako, ez daudelako aitzakia teknikorik bihartik aurrera implementatzeko, eta uste dugu benetan aldaketa klimatikoaren erronkaren aurrean garraio jasangarria eskaini behar dela administrazio publikoetatik, uste dugu hau proposamen bat dela oso egingarria, eta espero dugu denek alde bozkatzea.